lehenengo reakzioa izan lehike, joder, hauai kantuaren ondoren, eta disko irukoiz baten ondotik, olako disko balagur bat, ez, behar bada zirako kolpean irudia hartu dezakegu, ba, azte bai txikia, boa, ez dakit edo, baina ez da hori ez, baizik eta nire ustez, bueno, musikalki behar bada ez dago austurarik disko honetan, hori egia da, baina nire ustez oso oinarri sendoak eta zutabe sendoa dauzkan diskoa da, ez, nik konparatzen dut apur bat, jai musika eratea genuenean, sortu zen alako, horatzen nahi zen horreka kantu atea genuenean, aurrera pengisa, ez, eta izan zen disko berezi bat baita ere, denbora eta poligrafo bakarri izan ziteren bezala, holako, bueno, ba, zale berriak erakarri zituen disko bat, ez, eta ondoren etorri zen, hola, expectatiba horren aurrean gure erantzuna izan zen, lokalean sartu, ez, klisketa eman, eta bueno, distorsioa igo eta tripetatik irtetzen zen horri, bueno, horri tira egin, ez, hortik tiratu, eta holako disko, ez dakit, berealako disko bat, edo, egin, ez. Eta egin batean, beste esperientzia batekin, eta beste, bueno, testu inguru batean, baino, esango nuke disko oso berezi batetik gatu zela, eta horrengoan erantzuna ere izan dela lokaleko lan hori, ez. Asi inguruan, horre, realde pilo bat egingo ditugu, horrendi lanean gabiltza, jo, Laister atako dugu zerrenda osoa, jo, bueno, ja horretu ezake, dola, bueno, Japonia, Txinia eta bar, eta Tailandia, eta bat herrialde, eta hortik saltu egingo dugu Australiara, lehen da bizeko aldi izango da berritxarrak entzako, eta bertako gotxua gode, bueno, zira, ba, esan ezako lotxaila emango dugula erriti nahiko urrun. Eta martxoan egingo dugula ultrasoinuaken orkezpen, ba, orkezpen bira edo ez, kontzertu berezi horiek. Plantean dugu berezia da, hiru kontzertu bakarrik emango ditugulako eta Euskal Herrian bakarra, eta beken izango da, martxoaren 17. Egoan, bueno, egia azkeneko giretan eta sarrerak beti agortu egin izan direla Euskal Herrian eta eska zaletuen keja edo zen, joan zegatik ez eruten, ba, areto handia botan jotzen ez edo ezakit. Bueno, ba, hotxe da areto handia, ez? Be, eta hori nahi zen eruten, hori ikingo ez. Eta, bueno, esan bezala egingo dugu hori, gero egingo dugu Barcelona, Razmataz, eta Madrien egingo dugu Riviera, ez? Hiru kontzertu hau izango dira, benetan, bakarrik, infrasoinoaken orkestain kontzertuak zuzenean, ez? Orduan, bueno, alegin berezi bat egiteko asmotan gaude, kontzertu gogangarri eta bereziak izateko. Orduan, bueno, gero jirak eramango ditu ona eta ona, baina benetan hiru kontzertu hau dira, eta, bueno, hemen Euskarren gaudenez eta diskoaren orkezpenean. Ba, dekeko zita berezi hori, partekatu leku genuke gure zaletuekin eta alako festa erraldoi bat egin, infrasoinoak egin inguruan. Bueno, nik esango nuke urten poderioz, ez, egia da, hasiera, normalean taldei eraginak asko nabaritzen zaiela, normala da, baina gero diskori diska saiatzen zara zure nortasun propioa lantzen, ez, eta gaur egun nik uste esan daitekela, ez dakit definitzen, ez duke jakingo definitzen, baina badago gaur egun, ez, hola ari bat dena lotzen duena, eta riff bat entzun, edo ahotsa entzun, edo letra modua entzun, eta berri txarrak enkantu bat dela identifikatzen duzun hori, ez. Hori ukitzea oso importantea da, baina batez ere hori abia puntutzat hartzea bestelako musika batzuk jotzen ikasteko edo eskaintzen saiatzeko, ez. Orduan, uste dut urtetan gure, bueno, oinarri hori edo oinarri horrek edo espiritu horrek hor jarraitzen duela, baina egia da gure, bueno, ba, esparru musikala asko zabaldu dugula, ez. Eta gaur egun, ez dakitzen bat talde hongo den, jira berean jo dutena Primavera Sounden, EHZ-etan, eta ez dakit. Eta Biñarroken ari ez, edo Hellfesten, edo ez dakit. Uneko talde kamaleonikoa gara alde hortatik, eta uste gauza positiboa dela, ez. Bueno, hau da, etengabeko